bueno. Calme-toi. Tengo que comer y ya que venga. Uy, lo que apretó el dedo. Venga ahora. Venga, escubilla, bota. ¡Pa! ¡Una! Gertuago, Mikel, gertuago, jarri. Horre, gertu. Ai. Venga, antatu pixka geixio, uneago, beste aldea, hor, pixka geixio, ezkerra, beste aldea. Qué profesional. A ver, ¿encaso? Opa, ahí. Kuldeixen aldera juten, bapatean sartzea basamortu antzeko batian, ez? Dena laua eta ondarra dan basamortu batian. Bilbao-Dojako eskalada sekzioa unea etorri zaten Monteneblora. Neurri handi batean zertan datza bidaia. Bueno, etorri geha Fontenebloa bloke batzuk itea, ondo pasatzea. Fortunako jendea ikustea ze nolako paisajea eta aktibitatea dauden hemen egiteko. Eta bueno, gaintxe gaude hemen Kuldexien sektorean, hala horretzeko arroka bai da Kuldexien, baina ezin da eskalatu, erortzeko arriskoan dagoelako, baina hemen atzetik ibiliko bloke batzuk egiten, eta ze lortzen deun, eta bihar beste toki batea, eta hemen nahikoa badago esploratzeko hasi. Lehenbiziko bidaia da, momentuz pare bat egun egin dituzu hemen, zer nolako balorazio egiten duzu, hain zuzen ere, ezagutu dituzun bi sektorea hauen inguruan. Bueno, oso guztua ibili geha, nahiz eta hendi pixka flojo abiltzan eta ipurdia pixatzen digun, ez dakit, atzo hemen gertuko beste sektore baten egon ginen eta oso toki polita, oso lasaia, hau baino pixkat zuaitz gehiokin, baino ez dakit, oso lasaia, jendea errespetu handikoa, ez da entzuten zarataik, bakoitza bere giroan egoteko eta oso atsegina. Hoi aurrak ikusten dira, etxonak ikusten dira, danetik giro oso familiarra, baina hori ez du inor molestatzen, ez da nabaritzen hor garrasirik ez da ezer, oso errespetuz jendea, orduan oso guztua. Horrekin esan nahi duzu, adibidez, Espainiako hainbat eskalada edo buldarre zonaldeekin alderatuta, Fonteneblon bai nabaritzen dela, bai useintzen dela benetako kultura bat buldarrekoa. Bai, hombre, egia esan badaude dena dakigula dauden toki batzuk Espainiatik eta oso modan jarri dianak azkeneko urteetan eta jendea errespetu gutxirekin eta egia esan trata handia gateatzen eta modu oso arrogantean ibiltzen dana hortik garrasika eta ala eta horren aldean bai nabarituet lasaitasun handia, igual dagazu familia bat oso gertu eta ez da konturatu hor daudela eta azkenean denon naturan gaude eta naturan guzen zaigu natura bizitzea eta ez egotea ez dakiz zeinen garrasiak eta insultoak eta ez dakiz festa entzuten, orduan, bai, aldea kristona egia esan. Ikusleak jakin dezan zer nolako ezaugarriak ditu eskalada honek edo bulder honek.
Bueno, egia esan gradua garritu gaitu nik uste desente. Dago alde handia, pixka bat hemengo bide klasikoa dianak, bloke hemengo eskala tradizionala dana, dakala mugitzeko modu bat oso, oso berezia, ez? Eta oso hemengoa, orduan, igual plakako kinto baten, pasatu ditugu penuria batzuk, penolako ondo jakiten, nola mugitu eta nola ibili. Eta gero azkenean desplomekoa badaia gehiago gure familiarra bat eguna edo ezaguna zeguna eta komodoago igual. Baina orokorrean dago oso modu berezia hemen eskalatzeko, plaka mugitzeko eta hori pixkat denbora gehiago eskatzea nik uste ondo barneratzeko. Yes. Hor, hoi da. Yes. Come on. Allez, boom. Boom. Come on. Yes. Allez, bourrine. Left feet. Eskerra goña, hor. You have to change, yes. Venga. Allez, venga. Venga. Quintotin, Baskubier, Rosaine sortie. Alburen bat emango zenioke lehenbiziko aldiz, Montenegrora etorriko litzatekeen Pio Barojako, Fortunako eskalatzari bati. Esango nioke katuak txikiegiak ez ekartzeko, nik ekarrikitu oso txikiak eta behatzetan sufritzen naiz. Plakatan da pixka bat ondo ibiltzeko, pazientziakin hartzeko, ze graduak askotan frustratu indezake, eta benetan graduz oso baju dauden blokeak gogorrak edo, guk egiten dugun moduan igual gogorrak. Eta gehiegi ez tematzeko horren beste blokerekin bate ateatzez bada hurrengola jo eta seiatu ez aserretzen munduarekin, ze danontzako eta danon gustorako dago. Espero deu forma hartzea eta pixkat ritmo hartzea hemengo eskaladari eta gustoa joten gehan etxea. Egia esan, ez da etorri behar nik uste espektatibaekin ondo pasatzea bakarrik seiatu eta hori baina. Zeo ze egiten dugu, ze baina arte, penurias. Baskubier sektoria ezagutu dugu eta hori da sektore famosuena edo ezagunena. Arrazoietako da Fontainebleau hiriburutik gertuen dagona eta igual jende gehien aurkitu dezakegun sektoretako bat da eta oso historikoa. Adibidez egon ginen ematen 1946an zabaldu zen munduko lehenengo 6 mailako blokia eta baita ere helikopter, 7 mailakoa eta bloke oso famatuak, ez? Eta historikoak. Porque de tu alma eres tú mismo el asesino. Cavar tu propia tumba y enterrar a las mentiras. Florecer en el jardín de las respuestas crueles y honestas. ¿Quieres cruzar la puerta? Es el abismo donde duele, donde inspira. Pasadetez nazelatan, aizerik ez da bilela bat elonen belatan. Noiz sartzen dira busako etengelatan, askotan pensatzeto begendekela tabernatan, baino bazerek kantakero honen liskarretan, atzmarkak dauden bezala kartzelako kristaletan, nere bilaketan mila akats mila zauri, da ez daurik gelditzen putzulun eta sakonetan, metaforetan, hainbat korapilo gordeketan, estilo pilo bat estribillo gabeko akordetan, itzalbeltzak erne dauden gau hauetan, lauanketan abile txipenen paraje lauetan, abuztuko gilargiarekin ernai, egun selbi berri bat eguzki argien zai, hautsontzia beteta bizi bat beten zor patriketan, oheratu besterik ez dut nahi.
Venga. Come on. Ya bai, ya bai. Yeah, we're from Germany. My first time. My second. Yeah, I think everyone hears about it. who climbs hears about it. Yeah. This one's dynamic, a little bit too dynamic, and otherwise you have to climb very controlled. Ez da polilla izaten ez bidaietan, eta holako miseriak ere paseo behar dira, ez ditugu blokiak aurkitzen. Daude oso desperdigatua dana, hemen dago bide bat ontza, eta ontza. Eta baina autokarabara aurkitzen ja komerik. Lasai, batuko dugu hau jaten. Superviventzia. Baitzetako azalak eta jate dira, bai, ez? Hoi da. Igual aurkituko dugu hemen el nativo, George Napreton, dizena omen du. A ber, esan diego non dagoen blokeak, oze. Harrituta geratu gea Fontainebleaun dagoen errespetua naturakiko, ez? Jendiak, harriak, kristonpila errespetatze ditu eta ingurua bai. Hemengo arroka motak izena du gres, eta, bueno, hain arte ni behintzat ikutu gabe nengoen, igual gehiago dituta gaude orkaliza o arearria eskalatzen. Eta, bueno, nik esango nuke, kuriosoa dela, ze takto hona dakan. Ja, gaina ikusita bloke batzu dagoela, diana historikoak, eta eramatela mende erdia baino gehiago jendeak hortik pasatzen eta eskalatzen, daudela hendik takto honakin, eta ez daudela pulituak, igual Santa Barbara bat egon daiteken bezala, edo hango beste toki batzuk, eta hori baita dela rokan kalidadea oso hona dela. Gero baita imaginatzen dut, hor sartzen dela frantsesea dakaten metodo hori horren ondo garbia uztean abeti, eta ez utzi magnesioakin, eta behaien pufakin, eta horren beste zaintzeana, ez? Igual lan egongo balitz, etzan horren ondo zainduta bloke hori ere. Hemen puretienak edo ez dute ez da magnesiorik erabiltzen. Zuzenian hartze dute toalla bat edo trapo bat, eta horrekin garbitze dituzte kantuak. Asko ikusi deuna da, blokia eman ondoren, berriro blokia saiatze dira uzten alik eta garbien, jun aurretik, kanto guzti zepilatzen eta ez uzten magnesio markak, eta bar. Jendea dejoa inkluso koltxoneta gabe, felpudo txiki batekin, hartze dute hori arrokan aurrean, katua garbitu, igo garrira, eta venga, aurrengoa.
Bakoitzak bere blokiai kriston lasaitasunez emate dio, ez dira hor buiaka azten txoruak bezala, ez ezer. Hemen eskalatu dugun sektoretan jendia aurkitu dugu, adibidez Roche de Chaboten gure inguruan ezakit. 50 bat lagun zeuden eta zirudien ez zegoela inor. Eguzkia sartu da, izkutatu da eta mutu beharraren ardura. Mamuen mundura, bueltatu da azkenean infernutik pasata, helduko da zerura. Maite ditu kalamoa, espuelak eta txurra, maite ditu tarimara, igo aurreko duda. Erotzen da gauak jarritako amua irentxita, erotzen da ez pasaude bizitzari itxatxita, etxita. Oietik jende ezin da, begiak itxita, gainberaren irudia iraganari eutxita. Utzita, hausita, barrenean istiluak, mundaude behar direnean kontakatiluak. Atzodana argi baino gaur dana da inkognita, galderak daude orain bai eztapenak zeuden tokitan. Atzodana guai, atzodana oso polita, puto klabo nadie te lo quita. Kostata baino jekita bitu da komunera presaka, bihotzean tiritak ta garunean resaka. Tristuraren besarka da begitan bimalko, entzun nahi ez du naiz piluak esan diolako. Berak baietz presta hola bat hauatan aizting, balantaiza Coca-Cola. Alkolaren autopistak peajea kobratzen du, zalantzak eta ajea gainetikan ezin kendu. Ezin lertu ezin gertura bajón. Ez dute gonbidatu kontrolaren itzaldira. Venga, a ver. Kromainoia bezala askoban sartu gara, iria ziurako. A ver. Bitarten jaten pasa behar denbora. Gara ez un gehiagi botatzen, da eskalatzen jarraitu zakegun. Bestela, gehiagi jango deu. Agatu du, ja, estopan. Babylon arriving to town like drunk man full and falling down like checking on the microphone is on. Dutxatik atera da negar ez da dardarka, jaboiak ez ditu garbitu azalbarruko marka. Nabaritu dezake orain euforiaren karga, tabernetan kuadrillan da galbanetan bakarka. Izerdi hozetan blai ez dira ordu leunak, egunak aldegin dio erloju deunak. Dagoeneko erropak jazteko ere ez da gai, ez du nahi baino besarkatu behar du komuna. Belauneko, sabela ustutzeko asmoz, partartutako tragodanak batera datoz. Ez tarritik pasa zaio gautxorien kondena, gaur jaio balitz bezala ikusten du dena. Bere buruari beteko ez du nitzarmena, denek esaten dutena. Asoko azkena, zentzuduna hotz betetzen gozera, iseme bosteun dizena eta gero beti da ostiralme. Sounds like Babylon arriving to town like drunk man full and falling down like checking on microphone sounds like. Oider eta. Pero está errado. Venga, berriz, Kobazuluan, berriz euria hasi digo atzo bezala. Bueno, hor fondoan ikusten da leiho txiki bat, urdina, eta esperantza ez galtzearren, azkeneko eguna da, pues, gelditzen du eta pixkatzeo zein dezakegu.
Ipurbia behar, bi eskuko. Venga. No. Segundo. Muy buena. Ya, peleate ahí, arrastro de una perra. Bueno, hau izan da gure bidaia Fonteneblora. Gaur azkeneko eguna eskalatu duguna. Sortea izan dugu, eguzkia iaia egun guztian, ez da zaparradatxo bat bota du, baina bueno, salbatzea lortu dugu eta oso guztua azkeneko egunakin. Zala iaia mugarainoa eman dugu eta besuak eta dena, gehiago ezin dugu laguaz, así que hori da garrantzitsuna. Sentsazio oso nakin eta oain arte esandako guztia pixka bat bai estatuz, ez? Oso giro lasaia daola, merezi dula guztiz Fontenebloa etortzea. Gu aldeunen berriz itzuliko gehala seguro. Eta bai familiakin, bai lagunekin, bikoteakin etortzeko oso plan hona dela. Eta bai guk eta bai hemengo azkeneko ingles batzuk ezagutu ditugunak esan digutena, Fonteneblon edo ez dago oinik, edo ez dago eskurik, edo biak falta dira. Ekilibrioa eta estutukatuak. Eta hortzak. Eta hortzak, nahi da.